Irati Idiakez, 25 urte, getariarra. Adinak ez gaitu persona argiagoak bilakatzen, bizi ditugun esperientziek akaso bai. 21 urte zituen Iratik, Txilen istripua izan eta beso bat galdu zuenean, duela 4 urte. Hasierako egoera zail eta gogorrari kemen handiarekin egin zion aurre. Berak nahi zuen protesiarekin bizia ahal izateko, indartu egin behar zuen, gorputzak oreka mantendu zezan. Horrela hasi zen esnoua egiten. Kirolura lehenago ezagutzen ez zuen arren, gaur egun munduko onenen artean dago. Txileko bizipenark ateak ireki dizkio, baina bera tematu delako horretan. Iratik kikilduta geratu zitekeen, zauriak miazkatzen, baina Demaseko indarra atera eta bide berriak jorratzeko ausardia izan du. Bibazu, Irati. Irati, kaixo, eta eskerrik asko, zure agenda badakite nahiko estua dela eta getariatik pasatu zean momentu batean demora pixkat ematia arren. Bai. Zer modu zaude? Zer moduz dihua entrenamendua? Ondo, guain pixkat egun hauetan zuk esan zuen bezala, bi egun dianez pixkat deskonektatu, familiaz, energia bete eta buelta berriro. Bai, elurretara berriz, ez da? Berriro. Ze, esku bioniko bat daukazu, Bai. eta hori azkenian da istripu bat eukizen dulako, guentxe justo gaina 4 urte bete dira, abenduan 10 esan diazu, ez da, izan zala istripua. Pizkat kontatuko diguzu nola izan zen istripu hori, kontatzea nahi desun momenturaino, Gu gina ben Txilen, gizarte laneko gradua egiten nahi nintzen. Eta azkenengo urteko aurrenengo 6 hilabetea aukera zeon kanpoa juteko, orduan aukeratu ginen Txilea jutea, eta ju ginen klaseko 5 pertsona. Eta hor ginauen, eta azkenian bukatu genitugunean ja ikasketak eta praktikak eta dana, gelditu ginen gutako 2, eta nola ez zen diru asko gelditzen da, esak ginen, zeingo dugu azkenengo viaje bat, eta noa jungo geha, eta egin eroski antzeko batea jo ginen, da erosi ginen bientzako tienda kanpaina horietako txiki bat. Eta hartu ginen da, zeingo dugu, hartu ginen autobusa juteko leku batea, eta nahi ginen jun, pixkanaka goraka, eta ikusi ginen ez, buelo bat egazkinan, bueltatu bernunik, 21 itxea, 18 jauno buelta usten dezala, merke, eta hori hartuko dugu, eta jongo beha pixkanaka goraka. Eta bale, eta motatu ginen autobusa, iaia galdu ginen aurreneko autobusa, baina lortu ginen harrapatia, eta ez ginen nahiatu ez da aurreneko plaira. Zeba, hasi zen txoferrak aski konduzitu zuen, eta alde bat eta bestea, eta azkenian istripua. Eta istripua auke ginen, eta eraman zuen ospitalea, nik besua gaizki, nire besuan akan hori bai, eta pixkanaka. Bai, esaten zenun, besua hasieran mantendu zizutela, bai. Eta gero abenduaren 22an kendu zizutela, amputatu zizutela azkenean, ez? Osa horre, epe nahiko luzia. Bai, egun batzu, bai. 10 euki ginen istripua, eta intzien, de hecho, hankeko bena safena hori kendu eta besuan jartzeko. Eta funtzionatu zuen, eta lortzen unitia, usten da hasieran zala honekin eta honekin pintza. Eta hola, ze ondo, hori seinale hona da, azkenian odola da bilela, eta ondo, bale. Gero, egun batzuk aurreo lortzen un honekin da honekin, baina honekin da honekin ez. Que raro, Eta intezizkien, operazio asko, garbiketa gana bezala, besua. Garbiketa horietako bat eta gero, esnatu nintzen anestesiakin zea, eta zegoen, aita alde batean da ama besteldian. Osea, nik horatzen naiz, ja pixka kontziente honitzanean, amputatuta eta da nahia, Lagaziela nahita gela batean Txilen, zakaela, berez bisita ordu batzu daude, baina gurekin ez zezioa egite zuen. Orduan, egun batean, gelditzen aita nerekin lotan, aurrengo unean ama. Nere gatik izango bazian bilak geldituko zian alde bakoitzean pa, horre pixkan. Eta behek eman zuen nere gatikan dana. Bai, guraso izatiarekin ere bat, horretako gauza bat, ez? Bai, eta gero nola gogoratzen duzu Txiletik itzuli zinan momentu hori, eta
Euskal Herriko zure egunerokotasunean berriz murgiltzearen hori, nola gogoratzen duzu hasieran? Bai, bueno, nahi amputatu ziren 22an, eta enitzen bueltatu urtarriak 13 arte. Orduan hor, bai gogoratzen naiz, hasieran, nahi daka jendiak, como que kriston superazioa baino, hasieran ni ezin nintzen baitu izpilura. Gogoratzen naiz, nakala kamisoia hundi horietako bat, manga hone artezala orduan tapatzezin, eta nik iten nun, como que hemen ez da izer pasa. Eta orduan bai, hasieran hori onartzia eta aurrea segitzea lana aukezun. Lana danetikan, Eta, bueno, hori, eta gero ja etorri nitzanean Donostian egon nitzan egun batzuk, gutxi, egia esan. Hor bai, niretzako izan zen indarra, porque familia osua etorri izan ospitalean. Osua, Aurren aeroportura, anaia txakurra eta izeko. Eta gero, ospitalean beste danak zai. Eta horrek azkenean pila bat laguntza izu. Eta gero, itxea etorri nitzanean, gogoratzen naiz gaina gabonak zian. Bueno, gabonak pasata, ja argiak kenduta bemertzuen. Niretzako, hainbeste gustatzen zaizkiten gabonak eta hain zea, lagazuela argi bat nahi eta kale nagusian piztuta ni bueltatzen nitzaneako. Ese polita. Super polita. Eta gero etxea jo nitzanean bai kostatu zitzaiten kale ateatzia orduan izan zen, pixkanaka, ez? Aurrena, igual, moi aldiain jende gutxio ibiltzeana, ja kale nagusia pasan nuen arte pasazian aste batzuk. Ez que askotan, jendiak pentsatzen du, zu guain zauden bezala ikusita, kriston mailan ez nogakin eta bizitza normal bat eramaten gutxi gora bera, normaltasunana, ni normala esango nuke, zait iruditzen beste... Niretzako ez da normala, porque nik dakaten bizitza guantxe, ez dakit, jende askok ez daka. Hori egia da. Azkenean, horra gero iristia behartzatzen du, baina zu gero kirolaiten hasi zinean, nola hasi zinean ere ez nogu egiten, etzen dulako egiten. Keba. Eta nola heldu zinean hori egitera? Nik eukin istripua eta gero, meiko rehabilitadoriakin hitz egiten da, protesia nahi nuen eraman da, azkenean honek 2 kilo pasata dazka. Orduan, horrek suposateu hemendikan txintxilika dazkatela 2 kilo pasata, egun osua hola. Eta esan zin, garrantzitsua zala, kirola itia eta pixkat fuerte jartzia, ez? Eta, bale, ze kirolingo dugu. Eta amata bilok, bueno, informatengo geha berze. Eta ni informatzean hasi aurretikan, Zauzko beste mutil batek, Ibonek kontaktuan jarri zan erekin, Euskadiko Federazioko, Kirol Egokituko Federaziotikan, galdetu zioela, bat emate zautzezun, interesatuta zeona edo ez nugu gara praktikatzeko ez dakize, eta idatzi zin, justu nire kasua kontatu zioela, eta aber nahi nuen, eta justu gaina hor neon, aitanan etxean goratzen naiz, baskaldu ginula bere ama, nera ama, Bea eta Laurok, eta zea, eta, klaro, goratzen naiz gaina esan niola, agregatu indit Facebookian Ibonek, eta, ke guai, porque baita ere istripua eta zea, eta justu, idatzi indit. Eta irakurtzen da, hala, eta, zeingo deu, eta Lauren artean, baietz erantzun diozu ez dakize, eta, bale, baiet, eta pasatzeko nire kontaktua. Bueno, deitu zin hitz egin pixkat, eta gero federaziotikan proposatu ziren bakeira jutia probatzea. Eta hitz egin meikoak inta dana, porque guandikan rehabilitazio garaian egon da. Baietz juteko, arazi gabe. Eta jo nintzen, eta lehen hitz egite ginen baita ere, nahi asko lagundu zin, superatzeko psikologikamente, ikusi nula, nirekin torrezan beste debako mutil bat, hola jaio zana bezoi gabe, Xavier. Zeo neska bat, baita ere amputatua nire beste istripu batekatik, beste neska bat paralisis cerebral dakana, eta azkenean ikustia hori edanak, normal, ez? Bizitza normal bat segitzen, eta horrek asko lagundu zin baita ere. Orduan asko gustatzen zaiten ez nogua, baina baita ere horrek asko tira zin. Eta orduan, hortikan hasi izan dena, eta hemen segitzen. Eta gaur artez, kriston mailakin zabiltza, irabazten karrerak eta karrerak. Bai, oso gustora egia esan. Ondo idateatzen, baita ere nire ondo sentitzen ez gero eta hobeto ikusteet ni joala, mejoratzen, osake... Nik ulertzen dut, zuk esatia, ez dela jende guztiantzat bizitza normal bat, baina, bueno, egonkortasun hori ere polita da, ez? Niretzako, eske nik zenbat aldiz esatet, espanun istripu eukiko, nik ez nugu aprobatu egingo segurazki, eta bizitza hau eraman, eukiko nuen lan bat, ikasten,
Hori, Ibon Oregik zuretzat galdera bat bialdu dit, eta esan nionian zurekin hitz egitera nijoala, eta Ibonek azkenean galdetzen zian, ez? Galdetu jozu iratiri, ia istripuak ateak iriki ote dizkizun edo itxi? Iriki, dudik gabe, bai. Esatet, eske egitan, ni guain nago oso pozik bizi naiz, itetena azpia bat gustatzen zait. Eta txikitan beti esaten nun, zertan nahi zuen lan eta enakan idea izen nahi nun ikasita izer, baina nahi nun inzoze, egitan pozik itezina, ez? Azkenian zertako bizi bestela, ofizina batean sartzeko eta niretzako ez da lan hori. Eta orduan, azkenian, hau eman die, hasieratik niregan konfiatu due danak, hasieratik apoiatu die bai basketimetik danak, eta horrekin, aber nu arte aiatu gehan. Hori da, oain 2022ko olimpiadetan ez, baina buruan daukasuna da 2026ko etara joatia, ez da? Italian dianak. Eta esate dugu, jun, eta albaldin bada, medaiarekin bueltatu. Bueno, joatia ja niri ikaragarria irutzen zait, Nire bai. De hecho, esaten nioen, onta ez da onartuta nire kategoria, baina aldet jun, pixkat ikusi nola di joan dana, ikasi, eta ez da posible. Eta ikasi, azkenengo 4 urte hauetara behiratuta, zer iruditzen zaizu ikasi dezula? Badaukazu inpresioa, atzera behiratzen dezu sarri? Ez hainbeste istripuak ingo goratzeko, baina bai, lehen aipatzen genuen, ez? Ze importantia dan, edo niri ala iruditzen zait, zulua zer dan ezagutu izana, gero hobeto gaudenian atzera behiratuta akordatzeko horrekin, ez? Nahi egia esan asko balio eta ikuste baet, erdi, ez ahaztu ite zaitela, baina bai, pixkat nire gogorarazteko de joirati hau pasa ezu, behitu ze ondo zauden uain, azkenean horretako balioit, ez tristura izik eta indarra hartzeko eta eske behitu nuntzauden, no arte aiatu zean, eta horretako asko balio. Egin desun bidea ikaragarria irutzen zait, eta daukasun energia eta indar hori ere kristona irutzen zait. Lehen aipatu dugu, ez? Esan dezu nola batzuentzat igual eredua edo referentia izan zaitezkela. Nola ikusten dezu hori, beste persona batzuei laguntzeko aukera hori izatiarena? Nahi egia esan, bere garaian, eusko beste batek idatzi zin baitare, Aitorrek, ez dakit bere kasua ezautuko zuen. Erreintzan, oso gaizki pasasun baitare, eta idatzi zin, eta pia lagundu zinez, esatzezin ez galdetzeko nire buruai, eta hau imanun, eta hau zea eta beste, baizik eta segitzeko. Eta orduan nahi horrek pila lagundu zin baita ere superatzeko. Eta nik esatet, nik konsejoak emateko ez dut balio. Baina nahi ikusita, nirekin hitz egin da, bat ematei laguntze baiot, listo, niretzako hori nahiko da. Kumplitu dezu, ez da? Orduan edo zeinak idatzi nahi ditela, idatzi lezai, porque nik erantzun ingoet, eta gelditu hor badeu geldituko geha. Ojala, horretako bai. Gaur gurekin gelditu zean bezala eta estimatuta dago. Oso historia polita daukazu eta eskerrik asko zure demoratik eta ojala, medaia hori lortzia. Eta gero nola ikusten dezu? Horren ostian, adibidez, irudikatzen dezu zure bizitza nola joango dan, edo nundi joango dan, snowboa egunen batean amaituko da? Bai, segurazki. Azkenian, 2026an eukiko txut 29-30 urte. Eta, klaro, nik baita ere beti amestu izan dut familia bat eukitziakin. Orduan beti esatet, nik 26 arte konpromiso hartuko, baina hortik aurre ez dakitze izangoan. Gero igual esatet beste lau eta gero beste lau, Porque bai, para olimpiadetan, kirole egokituan ere ustez, adina diferentia da. Gehiago luzatzen da. Bai, nire ustez bai. Eta orduan ez dakit igual emendikan lau urte eta hori esatet. Baina, guainkoz ez dakit. Horre arte, eta gero ja ikusikoa. Sentido hortan kirolak zer da ematen dizuna? Gaur egunean snowboa egiten dezunean zer da sentitzen dezuna? Gaur egun kirola azkenean niretzako nire bizitza da. Horren inguruan joa dana. Hau dakatitia, hau ezin detin eta dana. Eta egia esan, esaten isun lehenoko postasun hori eta nahi bizi kalitatea ematei eta gustora nago bizitza honekin orduan ez nahi aldatu. Oso hemen eta orain, ez da? Horixe, momentua bizitzekoa naiz. Aprobetxatu, Gabon egun hauek ere bai, eta jarraitu horrela, benetan, oso eredugarria zea. Eskerrik asko. Zuri.